tokatzen zen pixkat anfitroia paper egitea, baina izatez hemen Jokin eta Begia Handi elkarteko kidea dira protagonistak, denok dakizuen moduan azken batean udalak bere laguntza, bere babesa ematen duelako getxo fotori, baina getxo fotok azken batean Begia Handi elkarteak antolatutako ekimen bat da. Eta beraz, Jokinek azalduko du getxo fotoren urtengo edo bosgarren edizionetako ezaugarri garrantzitsuenak. Ez da, nire aldetik, azpimarratzean nolabait bosgarren edizioan gaudela, eta beraz, poliki-poliki urtez urte finkatzen ari den ekimen baten aurrean gaudela, dudarik gabe, eta poliki-poliki bere leku hartzen ari duela getxo fotok azken batean getxok urtean zehar eskaintzen duen proposamen kultural zabararen artean. Nik esango nuke urtean zehar getxok eskaintzen duen proposamen kulturala erakargarria baldin bada, gero denok dakizuen moduan udan nolabait eta udaz hitz egiten doanean nolabait urrira arte eramaten dut uda. Udan nik uste dut eskaintza hori apogeoan sartzen dela nolabait esateko hor orain arte garatu egin diren jaialdiak azpimarratu nahiko nituzke, hor daukagun blues jaialdia, gero jazz jaialdia, iraian opiko dugu ere folk jaialdian, eta hor daukagu getxo foto. Ezta? Nik esango nuke getxo foto azken urteetako gure eskaintza kulturalaren testu inguru horretan nolabait ekimen freskoena edo birritzaileena dela, eta gainera nik uste etorkizun izugarri daukan ekimena. Argazkian dakizuen moduan finkatuta dagoen ekimena, ekimen partaidetza, ekimen freskoa, eta nolabait ere perfil bikoitza daukan ekimena. Ez talde batetik, nolabait getxoko alde kosmopolitena azpimarratzen du, eta beraz munduan getxoren irudia proiektatzen du, dudarik gabe, eta bestaldetik getxora ekartzen du munduan nolabait, ezta, eta munduko joera garrantzitsuenak argazkiaren mundu honetan, ezta. Eta ez bakarrik hori, nik uste dut getxori eta getxoko inguru guztieri ematen dio aukera nolabait gogoetak egiteko, reflexioak egiteko, perfil provokatibo horrek bitartez. Kasu honetan, tematika edo gaia zaharra da, nik uste dut kandeleroan dagoen gaia esatea, bueno, ez dakit egokia denez, nik uste dut zaharra beti dagoela nolabait kandeleroan, ze garai guztietako gaia delako, ezta. Baina nik uste dut garai hauetan, gaurko garai hauetan are gehiago, nolabait gaztetasuna gehiegi nik uste dut baloratzen duen gizarte batetan bizi garelako nolabait. Nik uste dut nolabait gure lupa edo gure gogoeta egiteko gaia zartxoan jartzea nik uste dut ere egokia dela eta dudarik gabe guztiz interesantea. Beraz, Jokini hitz emango dio, eta baina bakarrik animatu jende guztiari iraian getxora hurbiltzeko noski, eta gurekin, getxotar guztiekin gozatzeko azken batean argazkiak, irudiak, gaia, gure herria nolabait enpapatu egingo delako, eta kalean egongo delako irudiak, eta kalean egongo dela, azken batean egongo delako gogoeta eta eztabaida. Eta nire aldetik, baloratu beti egiten dut, Begia Handitik lan egiten duten lana, eta baloratu berriz ere, azken batetan, gizarteetik, nolabait herritik bertatik sortzen delako ideia, eta hori nik uste dut importantea dela azpimarratzea.